egoera oso benetan berezi bat bizi izan dugu, pandemia honez sortu dena, inok espero ez zuen egoera berezi bat. Baina momentu honetan, urte honen amaieran, nik esango nuke eskarik handiena datorren urtiek ematen digun ziurgabetasuna dela. Nik esango nuke bat ere, aurtengo beste kezka nagusitxenetako bat, nagusitxena ez izatatiken bat ere dela osasun arlo, ez da? Birus honek inok ez genuen espero birus hau etortzie, eta, ikusi dugu, oso protokolo zorrotza jarri berdila, bat izan nahi deulako langileen osasune bermazie. Nik azpimarratuko nuke geure hartine talde lan bat egin deula. Praktika konpartitzen, geure erraminta honenak erakusten bestiei, eta hor nik uste lan politia egin deula danon hartin. Patian karteran genituzten proiektuak geldi egin zian, ez genekin ze momentutan arrankau behar zian, eta oin pixkanak ikusten dugu reaktibatzen jundala, baina ez gauzela febreruan gauzen egoera berdinean. Proiektu asko, oferta asko sartzen dira, baina klientiak ez da erabaki bat hartzen epe motzian. Aurtengo arazo bat izen da, jantzazizue, enpresa askorentzat, gure inguruko enpresa askorentzat bai, eta egixe da, holako situazioetan dirue bildurtu iteala, da diru bildurtzean inskuta bitea, eta zaila izatea batzuntzat aurre haitea, oso. Nik uste bat ere beste erronka oso importante bat izen dela digitalizazioan ikase, ez? Ikusi izen dugu bat ere, telelanak eta trasteanak hartu eta etxea jutik eta pixkez ez zupozaudun, eta nik uste nahiz da lehen dikene enpresazko pausuk ematen egin tema ondan digitalizazioan teman, oindik eta berrezko ikusi dela, oindik eta geixo ahonda berdola aurra behire tema ondan, ez? Oso ikasturte edo momentu mugituek izeten nahi die, mugituek, momentu batzuetan gaina atentzio handikuek, ez? Eta, saiatzega trasladatzen edo ez trasladatzen tentzio hori guraso eta familia edo ikasleei, baino bai ondie bati bat hasieran. Oin, pixket neurri jartzen nahi gea eta neurri hortan, oreka, nik esango nuke, oreka baten bile, ez? Ikusi dugu guzti honei, erantzuteko gaitasuna badaukaula teknologia berriei esker. Guzti hortan, kurrikulunari jarraipena emateaz gain, oso garrantzitsua dela, ez? Ikasleari, familiei begiratzea. Gure erronka nagusiena da, gaur egungo egoera bizitzen ari garenarekin, gure zerbitzu eskaintza mantentzea, nahiz eta horrek prebentzio horri zorroz batzuk bete araztea, bai? Eta hain gure hezkuntza eskaintza mantentzeaz gain, onditzekotan gabiltz. Danei sorpresa hartu zigun egoera honek, eta ez genitun baliabideak. Orduan, nolabaita, ginen improvisatzen eta gauzak ateatzen batetik bestea. Hori alde batetik, eta gehia beste aldetikan egoera ekonomikoa, ez? Lehen esan deten bezala, gure kolektuak oso vulnerablea dira, jende bat egiten duelako ekonomia sumergidean lana, edo lanak oso prekariotan daudenak. Batez ere, etorkizun bila dela, ez? Batetik, honen ondori asko dauzka, bai sozialean, eta arlo ekonomikoan ere, eta batez ere da, herritar asko hori honek nola eragingo dio. Inorrek aurre ikusi gaudeko egoera baten gauda. Horrek ekarri du, galerak, izugarrizko galerak eremu guztietan, ekonomisen, arlo sozialin, pertsona danak afektoitu, eta berrak handitu india, eta berroizei erantzuna emateko diru-sarrerak murriztu india. Herritarrei erantzuti, ez? Hasiera baten osasun arloko krisi esan, baina azkenin ez, zabaldu da krisi ekonomiko eta soziala izan da. Eta ikuste genuna zanez, dazkeun baliabide hauei nola erantzun herritarran beharrai, behar horiek, arlo ezberdinetakoek izan diez, zaintzatik hasi eta ekonomira inoz. Azken finin, gizarte babes hori bilauna izen dugu, eta nola ez, ekonomien honek eman duen buelta horri ez, nola erantzun, gure esku dauden mekanismoken aztertu, eta ez, dazken rekursuek herritarran eskure jartzie.